Gasteizkoan. Zein lan egiten duzu? Adimen heldutasun pertsonekin. Adizu zer den? Bai. Bai, pisu batean. Zer egiten duzu zure lanean? Nire lanean? Bai. Bai, laguntzen, ez dakit, altxatu behar dira, gozaldu, gero bere lanera jun, orduan ni laguntzen diet. Gustatzen zaizu egiten duzu lana? Bai, asko guztetan. Zeintzuk dira zure zaletasuna? Nire zaletasuna batez ere irakurtzea, argazkiak ateratzea, ez da? Euskaraz noiz ikasi zenuen? Lehenengo ikastolan. Baina gero euskaltegi batean, bestela oso gutxi. Ikasi nuen ikastolan, orduan gero ikastera. Zergatik? Batez ere alaba bat izan nuelako eta ikastolan euskaraz hitz egiten zuten. Orduan, berarekin laguntzeko eta harremanak hobeto izateko eta hori, gainera nire inguruan jendea badak euskaraz, orduan haiekin ere hitz egiteko. Eguneroko bizitzan norekin egiten duzu euskaraz? Segun eta lagunekin, batzuekin, gero igual dendan ere hitz egiten du euskaraz. Euskarazko bizi izandako egoera berez ziren bat, momentu polit bat edo antzeko zerbait gogoratzen duzu? Euskaraz ikusten duzu telebistarik? Bai, batzutan bai. Irakurtzen duzu libururek edo egunkaritik euskera? Hori kostutan jarri, bizkat gehiago. Baina, bai, saiatu nahi gutxienez, nizan behin hartzen dut zer euskeraz irakurtzeko bestela. Zer aholkatzen diguzu guri euskara gehiago erabiltzera animatzeko? Irakurtzea eta telebista ikustea. Gero edo zein jaietan, ez dakit jai asko daude euskara inguruan. Orduan ikusten dut hori aprobetxatu eta disfrutatu posiblea dela. Eta, telebistan badagoz, zailo batzuk divertigarriak eta hori, ez dakit. Filmeak ere badagoz batzuk ez, euskera mentzako kanta. Batez ere, musika oso. Orduan, musikaren bidez nik uste dut hori hoberen dago. Grace has kept me far from your web. Oh me, how I nearly was. Nola duzu zena eta nongoa zara? Ni Amaia naiz eta hemen naiz Gasteizko. Zein lan egiten duzu? Bi lan, momentu honetan. Alde batetik, akademia batean, lan ikasteko batean, eta ikaser dauka izena. Eta, han batez ere, umeekin, etxerako lanak edo ikastolako gauzak hobetzeko. Gero lan egiten dut, CEAR, Comisión de Ayuda al Refugiatuekin, eta han laguntza eman, haien bizitza hobetzeko, lan aurkitzeko, kurtsoak egiteko, batez ere animatzeko. Euskaraz noiz ikasi zenuen? Eskolan, orain dela urte asko, baina ia hemen ezer ikasi, oso maila txikia, eta gero daramat ia bizitza osoa euskarekin gora eta bera. Eguneroko bizitzan norekin egiten duzu euskaraz? Batzutan etxean, Igorretan orarekin, semalarekin, eta gero ikaslerren, ume guztiekin. Barnetegi batean, eta ametsa egin nuen euskeraz. Nire ametsa euskera zen, eta niretzat zoragarria zen, momentu hori. Zer aholkatzen diguzu guri euskara gehiago erabiltzera animatzeko? Batez ere, gogoak. Gero, lotxa kendu eta hitz egin. Eta gero, noski, telebista marrazki bizidunak edo nahi duzuna euskaraz, bai?
eta gero hemengo liburuak, noizbehinka. Ni Maria naiz, eta Gasteizkoa naiz. Zein lan egiten duzu? Ikusten duzuenez, ni erizaina naiz, eta hemen zabortasunan egiten dut. Erizaina bezala egiten dut, baina etnologia. Gustatzen zaizu zur egiten duzun lana? Bai, gustora nago. Gustokoa daukat irakurtzea, familiarekin mendira joan, pateaz, bidaiatzeak, arruntak. Euskaraz noiz ikasi zenuen, zergaitik? Euskara ikasi nuen, orain dela ja 29 urte. Eta zergaitik? Nahi nuelako. Nahi nuelako. Erizaina ikasketa bukatu eta gero, hasi nintzen euskara ikasten, eta, hori ez da. Adibidez, ikasten nuenean, barnetegietan, egiten genuen ekintza batzuk eta oso ondo pasatzen genuen euskara ikasten. Euskaraz ikusten duzu telebista? Egia esan, telebista oso gutxi ikusten dut. Irakurtzen duzu liburuak edo egunkariak euskaraz? Batzuetan bai, berri egunkariak. Aholkuren bat, aprobetxatu aukera guztiak euskara egiteko. Adibidez, zentro zibiko batera joaten bazara eta ekintza batzuk badaude, aukeratu euskaraz egiten dutenak. Edo telebista ere ikusi euskaraz, liburuak irakurri, aukera guztiak aprobetxatu. I thank my lucky stars a little bit. Nela duzu izenetan ongatara? Ni Perun naiz eta Pakistan darra naiz. Lanik ez egiten orainik, baina balago ikasten zuen bezala. Eta espero dute aurte bukatzea ikasketekin. Bidaiatzea gustuko dute asko. Eta horrez gain, kirolzalea naiz baita. Denetarik egiten du, zazin baloia, bola behin batzutan, eta korrika egitea baita. Eta orokorrean, ariketa egitea gustatzen zen. Euskara noiz ikasi zenuen, zergatik? Euskaraz, zuen adina daukara ikasi nuen, txikitatik eskola, eta bostean. Lehenago izan nintzen Logroño, urte bat, eta gero Gasteizera etorri, eta eskola joan, eta ikusi nuen horko nola jende guztiak euskaraz egiten zuen, hor erabaki nuen beharrezkoa zela ikastearen bizitzeko eta komunikazioa izateko. Nire eskuditzan, irakasleekin, gero irakasleekin egiten zuten erengo ikasleekin baita, eta ni alde batetik ez nekien ez da gazteleraz, eta pentsatzen duen importantea zela gaztelera. Baina kontratu nintzen, 6 hilabete horrela igaro zirenean, hemen bizitzeko jendeak egiten duela euskaraz. Eguneroko bizitzan lagunekin egiten dute, lagunekin bai kuadrillan eta gero etxean baita. Nahi arrebi laguntzeko etxerako lanetan, euskaraz hitz egitea ondo. Esango dizut, gertatu zitzaigun momentu harrigarri bat, hanengoela elkarte batean, nire lagun batzuekin, eta hor zegoen jende euskaldun esan dezakegu, eta danok zekiten euskaraz. Eta harritu ziren, nik euskaraz jakitea, eta ez zuten espero nik egingo nuela, baina azkenean hortza ahalgoen egiten du. Esango dizut, euskara zahaldu zuen gehien erabiltzea eta zuen artean euskaraz hitz egin. Eta hori modu berina hizkuntza bat aurrera emateko. Gure kultura eta gure hizkuntza mantentzeko, ezinbestekoa da zuen artean, lagunekin, irakasleekin, etxean bada ere, modu batean ikasten duzuen eta hizkuntza mantentzen da. كيش نعمل مش معمول انسوت ساتني كيش نعمل مش معمول مشيته وخلتني